Bueno, indarkeria sexistaren kasuan argi dago, aurreko egunean ba, 17 urte, urteko mutil bat atxilotu izan da, bortxaketa bat egin duelako, hor daukagu ere Gasteizeko epailearen ba, azken hitzak, ez da, galdetzen duenean, salatzen duen emakume bati galdetzen dionean, ea hankak ondo itxi zituen, bueno, ba, hori da lotxagarria, gero jendea, sarritan esaten dugu nola, las leyes, los jueces también son cómplices eta hori baino argiagoa ez dago, ez da? Hori alde batetik, hori indarkeriaren kasuan. Lanari begiratzen badugu, ba, prekarietatea gero eta handiagoa da emakumeon kasuan, beretza salarial edo haunditzen doa, ba, bataz bestekoa 20 baino gehiago izaten da, 120 baino gehiago bai izaten da. Gero beste aldetik ere, bueno, ba, ikusten dugu nola lanaldi murriztuko ba, lanak, batez ere emakumea betetzen ditugu, konziliazio planak ere ez daude ez dira hobera egiten, eta emakumea jarraitzen dugu zaintza lanak pairatzen ba, ian esklusibidad ez da, horrezegatik esaten dugu ez dela egoera aldatu, eta are gehiago begiratzen badugu ba, migranteen kasuan ez da, migrazioen krisia ba, hor kaltetuenak eta beti bezala zapalduenak emakumeazkoak izaten dira. Emakumeaz ez bakarrik erabaki dutenak haien lurraldetik ateratzea ba, bez bila ez da, baizik eta bertan geratu direnak nahi dutelako bertan geratu ba, zapalduak eta bortxatuak izaten dira, eta beti bezala hori ba, nola da, egoera larriena jarraitzen du izaten hori emakumeen aurpegiak. Ba, Bilbon egoera ere ez da hobea izaten, eta bueno, gogoratzen baduzue pasadan azaroak 25ean alkateari proposamen batzu luzatu genizkion, ba hori, ba indarkeria sexistari aurre egiteko, ba berak esaten zuen egin alzen guztia egiten ari zela, guk esaten genien ezetz, gauza gehiago egin alzirela, adibidez aurrekontuak handitu, aurrekontuak berdintasunaren egoeran aurrekontuak ez dira handitu. Eta ere proposatzen genien hori beharrezkoa zela Bilbo baten emakumen etxe bat gutxienez izatea eta enpoderamendu edo jabekuntza eskolak egitea. Hori dela eta mozio bat sartu genuen eta pasan asteko plenoan ezetz borobila jaso genuen. Orduan, bueno, ba, ere Bilboko egoera ez da hobetu egin. Salatzekoa da nola erkidego hiriburu guztietan, bueno, Bilbo ezik, emakume etxek edo ez gutxienez jabekuntza eskolak daudela. Kapen, hau da, erkidegoan, 20 emakume etxe baino gehiago dago, edo 12 emakume etxe eta 20 jabekuntza eskolan. Eta Bilbon ez dago bat ere ez. Bilbo hiria kontuan izan da zer nolako populazioa handia dagoen, eta emakumeok beharko ditugula, eta exigitzen dugu hori. Gutxienez, mugimendu feministarekin elkartzea eta planteatzea zeintzuk diren ditugun beharrak. No, ba, biharko manifestazioak aurten ere Euskal Herri mailan egingo dugu deialdi bateratua, kartela bateratua dugu, eta bueno, ba, aurtengo deialdia edo leloa da Juntas diversas y enredadas feministok iraultzarako prez. Eta bueno, juntas diversas y enredadas argi dago saretuta gaude, mugimendu feministak lortu duena da sare potente bat egitea, eta ba, mobilizazioetan parte hartzen dugu elkarrekin, ez da. Eta feministok iraultzarako prez, bueno, ba, honekin keinu eta deialdi egin nahi dugu ere apirilak 9an Gasteizen egongo den manifestazio nazionala indarkeria sexistaren aurka, eta da 11 era Eraso 12 erantzun feministok prez, eta hori ba, sartu nahi genuen martxoa 8 honetako deialdian. Eta beti bezala, ba, bihar arratsaldeko 7:30etan manifestazioa atarako da Arriaga plazatik eta bukatuko da udaletzean. Eta bueno, ba, espero dugu eguraldiak laguntzea, baina bueno, kaleak beteko ditugu gure aldarrikapenez blai.